zenbaki hamartarrak. Zer gogoratzen dugu zenbaki hamartarrei buruz? Adibidez, koma bat daukatela, bai? Eta komak banatzen du zati osoa eta zati hamartarrak. Honi deitzen diogu zati osoa. Eta komaren eskuinaldean dagoena zati hamartarra. Zati osoa eta zati hamartarra. Zer jakin behar dugu zenbaki hamartar bati buruz? Adibidez, nola irakurtzen den. Nola irakurtzen da? 7,5 edo 7 unitate eta 5. Gogoratzen duzu? H txikia 5 hamarren. Gogoratzen dituzu hamartarren zifrei ematen zaien izena edo okupatzen duten tokia? Koma eta gero lehenengoa eskuinetara hasita, H txikia, hamarren, 8 hamarren. Hurrengoa, eunen, 2 eunen. Eta hurrengoa, 1000-aren, 3 1000-aren. Beraz, zenbaki honetan daude 8 hamarren, 2 eunen, 3 1000-aren. Baina zenbakia irakurtzen dugunean, ematen diogu azkenaren izena. Beraz, hemen dauzkagu 12 unitate, hau delako unitateen tokia, bai? Eta 823 eta 23 zer dira? 1000-aren. Gogoratuko ditugu zifren izenak tokiaren arabera. Bai? Ipiniko dugu lehenengoz haien kokapena. Koma, hemen ipiniko bagenu, lehenengoan hemendik daude unitateak. Gero? Hamarrekoak. Gero? Eunekoak. Gero? 1000-koak. Gero? 10.000-koak. Jarraituzuk. Eta hamarren edo zifra hamartarren aldean daukagu. Lehenengoa, hamarren. Kontuz, hamarren eta hamarreko ez dira gauza bera. Berdin hasten dira, baina hau da hamarren. Eta hamarrenak eta hauek dira hamarre
Urrengoa. Amarrenak eta gero, eunenak. Eta gero, milarenak. Nola konparatu bi zifra? Adibideak ipiniko ditugu. 7,5 edo 8,5 zein da handiena? Argi dago, zifra osoari begiratzen badugu, 8 da 7 baino handiago. Beraz, hau 8,5 handiena da. Beste adibide bat, pentsa daukagula. Hemen berdina 7, eta hemen 7, baina aldatzen dena da urrengo zifra. 7,5 berdin, baina 7,6. Kasu honetan, 7 eta 7 berdin da, baina hau handiagoa da. Beraz, berriro. Beste adibide bat, 7,5, eta hemen 7,26. Hau da, 7 eta 5 amarren, edo 7 eta 26 eunen. Zein da handiago kasu honetan? Pentsatu pizka bat? Erabaki? Esango dizut. Zifra osoa berdina da. Urrengo zifra, amarren zifra, zein da handiena? 5 edo 2? 5, ezta? Beraz, hau handiagoa da. Hau baino, amarrenen zifra handiagoa delako. Eta berdin zaigu gero 6 bat edo 8 edo zein zifra badugu hemen. Begiratzen da lehenengoz amarrena. Handiagoa daukana, hori da handiena. Eta zenbakia izango balitz, pentsa ezazu lusatuko dugu. 3, 2, 9. Jarraitzen du handiagoa izaten 7,5. Hau da, beti begiratzen dugu lehenengo zifrari. Urrengoa, nola deskonposatu zenbaki amartar bat? Adibide bat ipiniko dugu. 321 unitate eta 423 milaren. Deskonposatzeko, ipintzen badiogu bakoitzari bere izena, errezago egingo zaigu. Beraz, beti komaren tokitik hasita, aruntz bagoaz, zelan deitzen ziren. Gogoratu behar dugu, unitateak, amarrekoak, eunekoak, eta eskuin alderuntz bagoaz, amarren, eunen, milaren. Eta hau eginda badugu, oso erraza egingo zaigu deskonposatu. Beraz, 3 eunen, gehi, 2